institutoan, dugu dedikatzen gera, gure ikerketa arloa da gizarte ekonomia, zuzenbide kooperatiboa, eta orduan ikergazte dela eta banik azpimarratuko nuke ikergazteren balioa bi zentzutan. Alde batetik, iruditzen zait oso topagune egokia, euskeraz egiten den ikerketari prestigio emateko, eta uste hori oso komenigarria eta beharrezkoa dela, eta baita ere, ba bertan hainbeste gazte ikerlari elkartuta, hain disziplina anitzetakoak, ba uste baita ere euskeraz ikertzen duten gazte euskaldunen komunitatea nolabait, bueno, trinkotzeko edo komunitate hori forma ematen joateko topagune interesgarria izan daitekeela. Orduan, ba animatu parte hartzera ikergazte kongresuan. Kaixo, Ilune naiz, Nafarroko Unibertsitate Publikotik Gezkira etorri naiz praktikak egitera, eta ba, hemen ezagutzen ari naiz, lehenengo pausua da niretzako ikerkuntzaren arloan, eta ez bakarrik ikerkuntza baizik eta euskarazko ikerkuntza. Nafarroan orain arte ez dut aukera hori izan, eta hemen ba, ezagutzen ari naiz. Beraz, ikergazte bezalako kongresua antolatzea oso garrantzitsua iruditzen zait, gazte euskaldunentzako espazioak ireki behar direlako ikerkuntza arloan ere bai. Kaixo, nire izena Ingiru da. Gezkin tesi doktorala egiten ari naiz, gaia langileen parte hartzea lan kooperatiban dietan da. Nire kasuan ikergazte kongresua aukera ezin hobea ikusten dut gazte euskaldunon ikerketak sustatzeko. Ikasketak deustan egin nituen, eta beraz aurten izan da nire lehenengo aukera ikerketa komunikazio bat euskaraz egiteko. Beraz, asko eskertzen dut aukera hau.